Sagardotegia ez den arren, sagardotegiko menu tradizionala eskaintzen du Rosario jatetxeak. Bertan, Txarorekin elkartu gara eta bere sukaldeko sekretuak kontatu dizkigu. Horrez gain, familiako sagardo berria dasatzeko aukera ere izan dugu. Sagardoaz ari garela, Euskadiko sagardogileen elkarteko lehendakaria den Arantxarekin izan gara. Elkarteak edari honen inguruan egiten duen lana zein den azaldu digu. Ondoren, sagardotxera hurbildu gara, sagardoaren historia eta prozesua nolakoak diren ikusteko. Ainize antzineko ohiturei buruz jardun zaigu. Amaitzeko, astebururako proposamen batekin agurtuko dugu saioa. Bidean zehar topatuko ditugun puntu interesgarrienak erakutsiko dizkizuegu. Kaixo eta ongi etorri Sagarrondotiken bigarren saiora. Gaurkoan herrizerriko ibilbideari ekingo diogu eta hain zuzen Astigarra gara etorri gara. Hementxe dago Rosario jatetxea eta bertan Txarok sagardotegi menu tradizionala lantzen du. Ikus dezagun. Rosarion izena dator nire aitangatik. Rosario etxeak arrekalde du izena, baina jatetxeak gatu zen Rosarion izenakin. Kozinera ama nun, eta oso ona kozinera gainea, eta bilen artean gauzak pixka mugitu zituzten, eta bai sagardua eta bai jatetxea. Urtietako etxea da hau, eta beti sagarduan kutsua izan dut, eta sagardua jatenikan gabe ez da entenditzen. Rosario jatetxea sagardotegitik sortutako jatetxe bat da. Bai lehengo eraetan eta bai momentu honetan. Momentu honetan jatetxe bezala egia lanian, sagarduaren albuan, zango nuke, o arrimuan, eta jake bertako produktua dan, guk ere bertako produktua jartzen ditugu mailean jateko. Lehengo tradizioa segituaz, platera batzuk eta errespetatuaz, eta bestiak berritu, eta alde txugunena lana egin nahian. Klientiak ala esaten du, bakelio tortilla bihautela eta prestatzen diogu alde hongo zuena. Oik amak sortutako errezeta dugu eta hortzen jartzen diogu. Interes guztia, kariño pixka batekin atatzen den, bihar bezala. I've got news for you, we all know. Stop acting like you've never heard this before. Blood on your hands, leaving your mark. It's when you cross the line where the trouble starts. Michael, you had a voice, learned to lie. It was a day that I fell apart, that we almost died. I would like to think people change, but I've seen no evidence of the point remains. You can come back when you need. You can come back when you need. Garai desberdinetan zertze ona
zanakin, o ze posible zanakin. Zetik, Patrikak ere ala oingo gisa, ala ibiltzen zian. Eskaintzeko, karta dago, gero sagardotegiko menu ere bai, nahi dunak, eta kartak desberdintasun handiak izaten ditu, zetik garaiko produktua gustatzen zaigu erabiltzia, arraitatik ere amukua eta aldan onena, eta hortzen, burrukan, batekin abestiekin. Baratzan oso produktu bereziak dauzkagu, bai hilarra da bereziena, eta hori beti konserbatu da hemen, da beti landu da, hilar berria. Gero hilar berria etortzen denean izaten dira patata berrik, batzuri berrik, esparragoak, eta hori denak saiatzen gara izaten, momentu hortan aldan onenak eta aldan preskoenak. Eta baratzatik zuzenean baldin badatuzte, eunien eunekua. Eta gero hortaz aparte, udarako tomatiak, piparrak eta gainontzekoak. Eta kanpo librian azitako baratza egiten duzun baratzak, ez daka ze ikusiak, oingo modan dauden beste produzioa horiekin. Orduan ze gertatzen zaigu, beti arriskoa daukazu, kanpo librean eitzen zenean, ez? Zatik egualdi jai behi da zaude, eta batian kaskabarra izaten da, eta bestian jela, baina segi aurrea. I stood above the clouds to see you on the ground waving me down. Feel free to lose yourself, I do this all the time. Love is a blinding sun. Eta Bastigarra nahi dugu defensa bat, soziedade txiki bat formatu dugu, defensa de la producción de campo libre. Produktu bertakua eta naturan azitakua nahi dugu, eta disfrutatzeko modukua. You told me once before, I should have known it then. Joy is letting it go. We are all mountains still asleep. Nahi dunak badauka nun sartu eta rosario.com hor gaude. Kartak, menuk eta temporadakua gauzak eta laizter jarriko ditugu beste batzuk. Etorri nahi dunak, reserva egin beste ikan, ez dauka. Eta aldan ondona aten ditugu jo. And when we cross the line, we become defined, broken sound, feeling bad. Gipuzkoako sagardogileen elkartea Astigarragan aurkitzen da ere. Bertan izan gara Arantxa Eguzkitza lehendakariarekin. Bizkaiko eta Arabako elkarteekin batera sortu duten federazioa hitz egin digu. Euskadiko Sagardogileen Federazioa, zein zuzen. Ikus dezagun. Euskadiko Sagardogileen Federazioa sortu berri duzue. Zergatik sortu duzue, ze gabezia ikusi zenuten hori sortzeko? Bueno, pixkanaka elkar bai Bizkaia eta Arabakin elkar ezagutzen joan geha eta elkarrekin proiektu berdinak eramaten hor Eusko Labelaren inguruan eta jatorri izendapenaren atzetik eta inguru horretan lanean ari geha. Azkenean ikusi dugu, denok sagardogile geha, denok beharrak antzekoak ditugu eta elkarrekin bat bestea indartze ginala konturatu geha eta gehien bat momentu honetan bi gai importanteen inguruan elkartu geha. Eta bat jatorri izendapena eta bestea sagardoaren inguruko kulturaren zabalkuntza, turismoa, kultura
no turismo inguru horretan, ezta? Baina nik esango nuke Sagardoaren inguruan dagoen ondare guzti horren zabalkuntzan. Bi zutabe horietan momentuz oinarritzen gea, eta etorkizunean etorri daitezkeen beste gai gehiago. Esan duzu, bi zutabe bat jatorri izendapena. Jatorri izendapenak ze onura ekartzen dio azkenean Sagardo bintza edo Sagardo gile guzti hauei, ze onura ekartzen die? Bueno, badakigu ez dagoela formula perfekto bat, eta jatorri izendapena ez dela barita magika bat, baina biztan dago eta gure inguruan produktu gehienak jatorri izendapen bat dute aspalditik eta Sagardoari falta zaio. Jatorri izendapenak duintasuna ematen dio, bezeroari, kontsumitzaileari segurtasuna ematen dio, segurtasuna o transparentzia Sagardo originaren da kalidadearen inguruan, ja ez da Sagardo hilak esatea, baizik eta kanpoko bate kontrol berezi batzuk, horrek ez du esan nahi egun kontrolik ez da honi, baina areago joaten dian kontrol batzuen bitartez, aberastasun hori edo plus hori ezartzen dio. Eta gero, kanpora zabaltzeko oso importantea da. Osea, ja irudi bat, denominazioak mundu guztian dakite zer dan horrek segurtasun bat ematen du, eta denominazio bat nolabait herri batetaz hitz egiten du ere bai, produktu batetaz eta produktu horren atzetik dagon historia bateaz, ondare batetaz, oso zabala da, eta azken batean da produktua herria dena izate modu bat, egiteko modu bat, zabaltzeko modua, eta mundua begira oso importantea da hori. Itxezat, beraz, komertzialki ere oso baliotsua izango dela, ez hori? Bai, da zea bat, baliabide bat. Baliabide, argudio bat, plus bat hortarako da azken batean, ez da. Orduan, barita magikarik ez, milagrok ere ez, dudari gabe, baina beste baliabide bat da Sagardogilen, bai, indartzeko Sagardogilen eskutan, eta gaina inor ez da behartzen gaur egun Euskolabelakin pasatzen dana. Norberak bere Sagardotegian interesen arabera erabakitzen du sartzea edo sartzea, eta etorkizunean beste pasako da. Eta bestalde esan duzu turismoa, nolabait nire galdera beste alde batetik da, turismoa, Sagardogintzak daraman guztia. Azken urteetan asko aldatu da Sagardo mundu hau? Bueno, nik urte batzu baditut, eta ni Sagardote batean jaio naiz, baserri batean, Sagardotea zegoenan, eta jendearen kanpoako ez da. Orduan, 50 urte hauetan gauzak asko aldatu dira, 50 urte hauetan. Eta orain beste aldakuntza batzuk datoz. Azken batean turismo esaten dugu, gu beti indagu turismoa, txotxa, kanpotik jendea etortzen zaizunean, edo bertakoa zer esaten denean, denbora pasa libre hori, nolabait turismoa da. Gertatzen da, orain den ez genduen turismo hitza erabiltzen, da orain erabiltzen hasi geha, zatik azkenean askotan igual naturalki egiten gendunaz, nola egiten duen Sagardoa eta erakutsi, ez da oain antolatzen da eskaintzen nahi duna, ez guk nahi degendu nahi, edo gure bezeroi, edo eskatzen ziguten batzuei bakarri, baizik eta zabaltzea gure etxeko atea, gure tripak erakustea, nahi duen guztiai, ez da. Orduan hori aldaketa importante bada, eta hortarako Sagardo egilea prestatu behar geha, zatik ez da berdin dena dakigu, sukaldeko ateak ireki edo ez. Eta eskaera handia da, kanpotarren aldetikan? Bueno, kontutan hartu behar dugu, oraintzen hasitako gauza badala, batzuk ere txotx garaia honetan hasiko gara, edo zerbait egin arren lehen urtean, baina esango nuke eskaera egoten hasi dela. Handia oraindik hilabete batzutaz ari geha, ez dago denborik baloratzeko, eta gero ere egia da olain gauza importantea Eusko Label bat, hau jatorri izendapena, justu deno dakigu ze egoera ekonomikoan gauden, eta horrek ere egiten du gauzak agian mantxoaxo joatea, baina bai, egin beharra dago, aldatu beharra dago, ofizio guztietan bezala berrikuntzak ezarri beharra daude, eta azken batean berrikuntza zari gaitz egiten.
Telebista, kutxa ergela. Barre eta negar egiten ikusten gaitu, hunkitu egiten gaitu estreinaldiekin eta desafio lorrezinak biziarazi. Bizkorragoak egiten gaitu, beste inork baino lehenago ikusten ditugu zenbait gauza. Kaleak ustu eta familiak biltzen ditu, sentipenak astintzen dizkie milaka laguni. Gauza handia da hori. Behien tulun-tuluna baiaraz baiara, baserrien arnaza lurraren taupada, gure honena heldu da saltokietara, Euskal Herria esnea bertatik bertara. Euskal Sagardoa, euneko eun euskola bela, euneko eun bertako sagarra. Telebista, kutxa ergela. Barre eta negar egiten ikusten gaitu, hunkitu egiten gaitu estreinaldiekin eta desafio lorrezinak biziarazi. Bizkorragoak egiten gaitu, beste inork baino lehenago ikusten ditugu zenbait gauza. Kaleak ustu eta familiak biltzen ditu, sentipenak astintzen dizkie milaka laguni. Gauza handia da hori. Hemen bertan eta inguruko herrietan sagardotegi asko topatuko ditugu, baina sagardoaren inguruan gehiago sakontzeko sagardo etxea du Astigarragak. Bertan oso bisita didaktikoa egin ahal izango dugu, informazio oso interesgarria jasoz eta asko ikasiz. Ikus dezagun. Sagardo etxea sortu zen dela 6 bat urte. Hemenetzeon Astigarragan eta inguruan Euskal Herrian sagardo gintzai buruz hitz egiten duzun puntu bat. Esplikatzen dugu pixka bat, sagarrazi badakagunetikan, sagardua botellan sartzen dugun aterainoko prozesu guztia, azken finean sagardotegiak ditugu, sagardua dakagu, baina sagarduak urte guztiko lan badaka. Sagardo etxean 15 sagardogilek hartzen dute parte, eta hilabetian behin juten gea beren sagarduak aldatzen. Aberatsa da, alde hortatik, hilabetero etorri aldu jendiak, hilabeteko sagardoiek probatzeko. Honea etortze zaigun bisitaria dira, familiak, lagun artekoak, eskola ikastetxe ezberdinetakoak, Europatikan ere jende asko etortze zaigu, jubilatu taldiak ere etortze zaizkigu, azken finean, denetatik lau hizkuntzatan egiten ditugu bisitak euskeraz, erderaz, frantsesez eta ingelesez. Azkenian guk nahi duguna da komunikatu adierazi alden jende guztia, ez? Hemen, Euskal Herrian, hemen inguruan, zein garrantzia daukan, edari honek. Etortzen zaigu jendia inoiz dastatu ez duna, hasieratikan txotxez, txotxerritu hau, zer den esplikatzen dugu, nundikan datorren, zer esan nahi du. Sagastitikan, pixka bat hau da hola, pixka bat aire librian dagoen zona. Honea etortzen den jendea oso berezi iruditzen zaio nola jasotzen ditugun sagarrak, kiskiak, inoi da adibidez puntu kurioso hona, ez? Ze beraio beti eskuakin edo jasotzen dituzte. Udazkenian daukagu prentsa txiki bat, eta honea hurbiltzen den jendea edo bisitari guztia dauka aukera bere muztioa egiteko, eta bertan
dastatzekoa. Museoa barruan ikusten da historia, prozesua, Astigarragako ohitura, kultura, Astigarragak eta hemen inguruko herriak beti izan dute sagardogintzakin eta sagarrakin lotura bat. Hemen Santiago mendian sagasti asko ditugu eta markesakin herritarrek hitzarmena sinatu zutenean Urumea ibaian lasaiago ibiltzen zian herritarrak eta sagardua ere garraiatzeko arazo gutxiago izan zituzten. Urumea inguruko herri hauek ere bere indarra eta bere importantzia garrantzia izan zuten urte horietan. Sagarduak urte guztiko lan badaka, garaian garaiko aipamena edo informazio ematen dugu, Udaberrian polinizazioa esplikatzen da, erleen bizitza, erleek zein funtzio dakaten, azken finean, adibidez kasu honetan, Udaberrian erleak edo insektuak ez baldin baditugu, sagar bat ezingo genuke edo fruta bat ezingo genuke eduki, Adibidez, udazkenian jendea honea hurbiltzen den bisitari guztiak dauka aukera hemengo sagar barietate ezberdinak jatekua, o dastatzeko ikusteko zein sagarrekin egiten den sagardua. Gero sagardogile bakoitzak bere sagar motak erabiltzen ditu. Bukatzeko egiten dugu sagardo dastaketa usmena lantzen dugu, usaiak, koloriak, guztia probatzen dugu eta bukatzeko likoren bat ere dastatu edo probatzen da pintxoan laguntzaz, bai txorixua o gaztakin dela. Sagardua denei gustatzen zaie, gauza sagardua herrialde askotan egiten dela, ez hemen bakarrikan, Euskal Herrian, Asturiasen, bai Fraintzi inguruan, Inglaterran, Alemanian, orduan herrialde horietatik etortzen denean jendeak beren sagardua badaki nola den, baina harrituta gelditzen dira zein ezberdina den beren sagarduakin konparatuta. Eta txotxan ohitura hau kolpatu behar dula sagarduak edalontzian kontra txinpartak ateratzeko eta pixka bat hartu behar dela dena batea edateko, ikaragarri gustatzen zaio ohitura ikustia eta gainea beraiek egiteko aukera dakate. Hemengo ohiturak ikasi, hemengo ohiturak ikusi eta azkenian hemengo kultura ezagutu eta hemengo gastronomia. Eta edonori gonbitea luzatzen diot, honea sagardoetxeara etortzeko. Aste honetan, astebururako proposamen oso interesgarri batekin gatoz. Santiomendiko ibilbidea. Hain zuzen, lehenago ikusi dugun sagardo etxetik abiatzen da eta 6 kilometro inguru ditu. Ibilbidean zehar oso paisaia politak ikusiko ditugu panel informatiboekin sagardoaren munduan murgilduko gaituztenak. Gauza da hemen dakagula Santilomendi, Santilomendin berez Astigarraga herri bezala hortikan sortu zen,
hor Santillo mendin ditugu baserri asko, bertan tolaria daukatenak hortikan, eta bueno, ibilbide honen bidez zer ikusten da, pixka bat, astigartarren bizimodua, otxurak, bertan ikusten dira, eta, bueno, hoi ikusteko 8 gune ditun ibilbidea da. Burua da, hoi esan deten bezala, astigarragako jendian otxurak ikusi, bertako tradizioak eta Santillo mendiko baserrian historiare ezagutzeko aukera dago ibilbide bada hau, ez? Eta hortako, audio giden bidez, euskeraz eta erderaz ditugu 8 puntu informatibo. Ibilbide hau denek egin dezakete, bai txikienetik hasi eta helduentzako diseinatutako ibilbide bat izango genuke, ez? Ez dauka zailtasun handirik, ze gainea ibilbide guztian oso ondo esplikatuta dauden seinaleak izango genituzke. Ibilbide honek guztira 6 kilometro terdi ditu, gutxi gora bera, eta gutxi gora bera 3 ordutan egiteko moduko, ibilbidea izango genuke. Hemen dakagu, pixka bat, hemen onduan, nahi bazute, daukagu Goikoetxea baserria, ez? Eta, baserri hontan, hemen inguruko Latxaga edo Artola sagardotegiak bezala bere sagaztiak zituen, eta zerbait hola konkretuki komentatzeko da, hemen euskal sagarretan daukagu sagar barietate bat Goikoetxea izena duna. Orduan, esango genuke hemendikan etorriko litzakela, ez? Orduan, hemen daukagu, Goikoetxea baserriak dauka barruan tolare bat, aspaldiko tolare bat, eta, hemen irudi hauen bitartez ikusten da, aspaldiko tolarean erramienta ezberdinak, ez? Hemen adibidez ateratzen zaigun matxaka, eta beste aldian jartzen digu matxaka zertako zen. Matxaka zen sagarra txikitzeko makina bat, ez? Urrengoa daukagu patxola, ez? Gero urrengoa adibidez patxa zen txikitutako sagarra, patxa deitzen dioguna, ondoren daukagu tina, ez? Gero hemen baldarra, sagardo gintzakin zer ikusia dakaten erramienta pisoia, sagarra jotzeko erramienta daukagu hemen, eta hau da pixka bat, ez? Hau ikusi dugula, gune honetan egin dugu geldiunea, eta orain jungo gea, beste gune batea, eta hoi Santillo mendiko, Santiago mendiko ermitara jungo gea.
Bueno, hemen gaude beste gune batian, Santillo mendiko gailurrian gaude, eta hemen, Santillo mendiko ermitan hain zuzen ere ez. Eta, hau nola sortu zen, eraiko zuten, herritarren sinismenen ondorioz, ez? Hemen badirudi, hemen aurkitu zituztela, kontxa fosilizatu batzuk eta Santiago apostuluare ematen dunez hemendikan pasako ote zen edo horren kredentziala edo sinismena hortikan dator, ez? Orduan, puntu oso esanguratsua da eta, hemen ere eskuineta ere paradisua deitu diogu gune honi zentzu handia daka, ez? Bistagatikan, bakarrikan, merezi du begiratzia, ez? Hemen, garai batian, sagarra ondoz, beteriko lur eremu batzu ditu, gaur egun ere sagar ondoz beteta daude. Hau da pixka bat komentatu nahi nuna puntu hontan, beste gune batea pasako ginake. Hauxe izan da guztia Astigarragatik, orain beste herri batera goaz eta datorren saioan erakutsiko dizuegu. Badakizue, Hamaika telebistan ostegunean gaueko 10:00. Eskerrik asko hor izateagatik eta hurren arte.